Ongi etorri guztiei, lehenik eta behin eskerrik asko eman nahi dizkizuet hemen izateagatik gaur, baita streamingen bidez, jarduera hau jarraitzen ari zaretenei. Gaurko jarduera museoarentzat oso berezia da, izan ere Aitziber Horkolaga bertako artista da, eta gaur bere lehen argazki liburua hemen aurkeztuko du, plaketak izenburua duena. Egia esan, Aitziber, museotik, edo, bueno, hobeto esan da, Gabriela Zendoiaren argazkien bildumatik oso gertu izan da pertsona bat da. Gogoan dut, orain dela 3 urte edo hemen, bere, bueno, maketa, argazki liburu baten maketa aurkeztu zuela, Nagore Legarretak gidatutako tailerrean, egindako lanaren emaitza izan zen maketa hori. Urtea pasa dia eta lan asko egin ondoren, maketa hori argazki liburu zoragarri bat bihurtu da eta hemen gaur aurkeztuko du. Eta guretzat plazer handia da benetan Aitziber gure artean gaur izatea eta zorionak. Kaixo, guztioi, eskerrik asko, Izaskun, Aitziber y a todos por venir, San Telmo por dejarnos una vez más esta sala. Bueno, yo estoy, perdón que hablo en castellano, porque bueno, estoy muy, muy contenta, suelo decir, ¿no? Es un poco esto, pero bueno, este libro, Plaketak, no digo que lo hemos visto nacer, pero un poquito, ¿no? Es parte un poco de esta casa, yo creo. Me gusta reivindicarlo porque yo creo que es importante, ¿no? No hay tantos libros en la colección que hayan nacido tanto de tan cerca, ¿no? Y bueno, Plaketak, ya nos va a contar Aitziber todo lo que nos tenga que contar, pero yo solo quiero decir que, bueno, es el libro de, que me gusta, bueno, yo tengo muchos libros que me gustan mucho, ya lo sabéis, pero, es un libro, contenedor, continente, de muchos silencios, querencias, bueno, cicatrices físicas y psíquicas también, ¿no? Pero bueno, el libro está cargado de esto, ¿no? A pesar de los silencios, pero bueno, que se van, ¿no? Y de preguntas. Bueno, es un poco, no sé, el valor de la fotografía y la magia que tiene un poco la fotografía, ¿no? De ayudarnos un poco a ver cosas que no las veríamos de otra manera. Este libro realmente además es un, bueno, contenedor muy especial, ¿no? Muy cargado de sentidos, significados y eso se nota en todo, ¿no? En las fotos y en el papel, en el hilo y todo lo demás, ¿no? Entonces, nada más decir eso, que yo estoy muy contenta de que este libro haya, no nacido, porque ya había nacido, pero que se pueda ver ahora, no, un poquito en todo el mundo. Así que nada, eskerrik asko Aitziber y a ti. Que eskerrik asko a vosotras, porque el camino hasta llegar aquí no ha sido precisamente fácil y la verdad que Izaskun y Gabriela siempre me han abierto las puertas de esta casa, ¿no? Y siempre me he sentido súper apoyada y arropada y desde lo más hondo de mí, además, que muchas, muchas gracias. Y también deciros que me hacía mucha ilusión ya que Plaketak se presentase en Donosti, porque es verdad que ha viajado por ahí, pero que donde más se conocían seguramente las imágenes, era aquí, pero donde menos se conocía, la historia que había detrás de este libro, ¿no? Sí que sabíamos algunas pinceladas, pero que bueno. Voy a pasar al euskera porque creo que Plaketakek horrela hitz egiten du, euskeraz, egindako liburu bat da, euskeraz sentitutako liburu bat da, eta nik uste, bueno, hemen eta Donostian gainera beharrezkoa zela, horrela egitea, ez? Bueno, ba, kontatuko dizuet pixkat, nola sortu zan Plaketak edo behintzat momentua zein izan zan, ez? Plaketak doluari buruzko liburu bat da, batez ere akzesorik ez daukazunean, gauza materialekiko akzesorik ez daukazunean, bueno, dolua nola pasatu, ez? Aita zendu osteko garaia deskribatzen du, eta, bueno, momentuan nituen galderak eta dudei buruzko erantzunak behar nituenez, ba, ez dakit, azkenean nik uste elkarrizketa bat sortu zela argazkiak eta nere artean, eta argazkien laguntzarekin ere niretzako hau, bueno, gainditzeko era bat izan da, ez? Dena hasten da Nagore Legarretak egiten zuen lantegian. Bueno, aita gaixorik zegonean, egun batean esan zidan, bueno, ba, egin zerbait zure argazkiekin eta horrela, ez? Eta esan nuen, bueno, ba, kasu egingo diot, eta lantegian izena emango dut, eta justo ja lantegia hasi zenerako, bueno, ja ez zegoen gure artean, eta, bueno, bakoitza bere proiektuakin hasi ginen, nik ez nekin ez zer zan proiektu bat ez ezer, eta, bueno, ba, pixkanaka, pixkanaka gauzak eta ikasten, eta, Juanan Rekenaren lanarekin egin nun topo. Bueno, ez dakit dakizuen, pentsatzen dut baietz Juanan Rekenak, paperak eta tintak eta horrelako gauza asko erabiltzen dituztela, eta oso barruan oso gordeak nituen, bueno, oroitzapen batzuk, burura ekarri zizkidan, ez? Ahaztutan euzkanak gainera, eta izan zan, bueno, aitaren etxean, aitak etxean zeukan despatxo txiki bat, non bazeuden, paper diferenteak, tintak, lumaz idaztea gustatzen zitzaion, eta lan hori ikusi nunean, bueno, pentsatu nun, nik, osea, guzti hau atera arazi badit, Juananen lanak, bere etxera jun behar dut, bere lantegietan, parte hartu nahi dut, eta, bueno, ikusi zer gertatzen den, ez? Bueno, ba, bertaratu nintzenean, bueno, niretzako mundu bat ireki niri mundu bat ireki zitzaidan, ez? Jende guztia han lantegian parte hartu zuen jendeak bere proiektuekin joan zen, ni ia-ia, nere oporretako argazkiekin bertaratu nintzen, osea, imaginatu zertzan dena zan berria niretzako. Eta, bueno, bueltaratzerakoan Juananek, kadukatutako karrete batzuk, oparitu zizkidan, eta bertan ere parte hartzen ari zen Fernando Maquieira, argazkilaria, berak esan zidan trenean itzultzen nintzenean argazkiak ateatzeko treneko leihotik, martxan zegoela. Eta hori egin nun, Juananek oparitutako karrete bat sartu nun kameran, eta bueltarakoan, bueno, ba, argazkiak atera nituen. Etxerako buelta bat izan zen hori, baina ez, nere Mati kaleko etxe horretara, ez. Nik uste bidai hori izan zela nere txikitako, etxera, ez. Eta orain azalduko dizkizuet banan-bana argazkiak, ze nik uste interesgarriak direla. Bueno, egia da Juananen gana iristen naizela, nere burua dena nahiko lainotuta dagola edo borroso ikusten ditula gauzak, ez? Baina handik bueltatzerakoan ja hasten naizela pixkat ibilbidea, bueno, argitzen edo behintzat bereizten, ez? Hor ikusten dira alde batean zuhaitzak, beste alde batean txuria. Bueno, zerbaiten bila ziurrenik, eta nik uste aitaren bila edo aitaren figura horren bila nenbilela, ez? Eta bapatean, bueno, ba, bera azaltzen da, eta azaltzen da, bueno, simbolizatuta zuhaitz batetan, ez? Sustrai horiek, enbor hori, ez dakit, indar hori bezala bilatzen nenbilela, ez? Eta ere errepresentatu nahi izan nuen, bueno, hor ikusten duzuten transparentzia horren bitartez, bueno, ba, izan zela eta izan ginela, ez? Orain erakutsiko dizuedan argazkian bezala. Hasieran aitarekin egiten dut topo, eta gero ja, iristen naiz, bueno, Bai, eta dago erdian, ondoko transparentzia bat, nere anaia da, eta beste ondoko transparentzia ni naiz, ez? Eta hori behin, gertatu zela, familia bat, izan ginela, eta babes baten, barruan hazi izan ginela, ez? Neri gertatu zitzaidan, aita hil ostean ia-ia hori justifikatu egin behar nuela bezala, ez? Eta, bueno, egia esan, horrelako, konposaketetara iristeak, lasaitasunak eman zizkidan momentu askotan. Gero, bueno, ba, bueltatzerakoan hau sortu ondoren, berriz hasi nintzen Nagoren lantegian, bueno, jarraitzen genulako han, eta egia da, bueno, beste taldekide bat zegoela, bere proiektua egiten, eta zeukala altxor kaja bat bezala, ez? Bueno, ba, zituen artxiboak, txikitako argazkin artxiboak. Barkatu, eh? Eske pertsona hori hemen dago. Bueno, eta niretzako hori izan super altxorra. Eta penarekin egia esan barrura begiratu nuela, eta barrura begiratze horretan konturatu nintzen, ba nik hemen orbain bat daukadala aitak txikitan, josi zidan zauri batena, ez? Eta nik esaten nuen, bueno, nik ez daukat, kaja hori, baina baneukala, beste altxor bat, eta zala inoiz aitak zaindu eta sendatu gintuen zerbait, ez? Eta niretzako hori ere berriz tiratzeko oso garrantzitsua izan zen zerbait zela, ez? Bueno, hau ez da hasierako argazkia, ze bazegon beste argazki bat, pasa que hau erabili behar izan genuen liburuaren formatua jarraitzeko, ez? Ni gogoratzen naiz oso amorratua nengoela, ez nituelako gauza asko ulertzen, eta argazki hau parean neukanean, nik askotan pentsatu izan dut, argazki hauek ateatzen nitunean esaten nuen, joe, argazki hauek ez dira munduko argazkirik onenak, ez? Baina egia da hitz egiteko espazioa eman zidatela, eta, behar horretan, marrazteko eta interbenitzeko aukera eman zidatela, ez? Egun honetan gogoratzen naiz, zeharo amorratua nengoela eta, bueno, ba, ordenagailu aurrean nengoela marra bat bota nula eta esan nula, joe. Eta de repente ikusi nun, bueno, ba, marra hau eta marra hau, eta ikusten nunean marra hau, esaten nun, ostra, hor zauri bat dago, ez? Estaka horiek lurrean sartuta, zauri bat ziruditela, ez? Eta, bueno, segituan ikusi nun konposizioa, bueno, ba, nere zauriak ere hor azaldu behar zuela, ez? Eta hau da pixkat, jarraitzeko indarra eman zidan beste puntu bat, ez? Eta hemendik aurrera ja nere altxor hau lortuta, aitarekin nituen elementu komunak bilatzen saiatu nintzen. Eta oso oso garrantzitsua zen, guretzako, elurra. Aitarekin egin nituen opor guztiak elurretan izan ziren, ez? Eta kasualitatez 2018ko negu horretan, ba, Donostian, elurtea izan genuen. Eta, bueno, hortik sortzen da, hemen agertzen dan serie hau, Hiru argazkiz osatutako argazkia dago, eta jende askok ikusi du, bueno, elur gorri bat dagoela, ez? Gogoratzen naiz egun honetan, goizeko 6:30 leihotik ikusi nunean elurra ari zula, ez dakit zuei gertatzen zaizuen, baina badago poz, emozio antzeko bat, ez? Denak betetzen gaituena edo. Eta, bueno, ba nere emozio horrekin nik uste goizeko 7:00 ja argazkiak ateatzen nenbilela hondarretan, hauek hondarretako argazkiak dira. Eta gainera nagusiari deitu niola goizeko 7:30 eta esan niola, bueno, Halako batian azalduko nintzela lanean, baina neri goizetik ez han itxoiteko, eta, bueno, honekin adierazi nahi dudana serie honekin da, bueno, kontatuko dizuet, gauean gertakari, bueno, ez oso polit bat gertatu zela, eta horregatik, goizean, pozezko sentsazio hori zena gauean, mingarria zen zerbaitetan bilakatu zela, eta eszenifikatu nahi izan dut elur gorri horrekin, ez? Lehenengo argazkian, ikusten dugu, bueno, nik behintzat ikusten dut, elurra hasi duela eta espazio guztia hartzen ari dela, ez? Hor espazio txuri hori ere elurrezko puntuez, beteta dago. Bueno, ba, ikusten duzulako hasi da erortzen. Eta, bueno, nola mantendu hau, ez? Beherakadako momentu batetan, beheraka ikusita espazio guztia, elur gorri horrez beteta dagola, perspektiba goitik berakoa horrela delako, baina bai dagola zerbaitek barruan esaten dizuna, altxa burua, eta da hemen hirugarren argazki honetan ikusten duguna esaten dizuna altxa burua, ez dizulako minik emango, nahi duenak, zuk nahi duzunak baino ez, ez? Eta hemen adierazi nahi dudana da gure espazio txuri hori, gurea den espazio hori, osea, nahiz eta kanpotik, beste agente batzuk egon, zikintzen edo saiatuko direnak, gure espazio txuri hori, horrela mantenduko dela, ez? Eta, bueno, gero beste elementu bat, komunean genuena musika zen. Aitak txeloa jotzen zuen eta nik flauta trabesera jotzen nuen, eta, bueno, ba, ez dakit hemen musikari asko egongo den, baina egia da zerbait sortzen dela, ez? Musika egiten ari zeran bitarte horretan, ez? Asko konpartitzen da pertsona batekin. Eta, bueno, nik irudikatu nahi izan dut txeloa, bueno, era honetan, norbaitek duda baldin badauka hori kableatu bat da eta elurrari zuen, baina nik eszenifikatu nahi izan dut, bueno, txeloaren sokak bezala, eta elur puntu horiek, elur mota horiek, bueno, ba, notak bezala, ez? Airean dauden nota horiek bezala. Eta gero dago, bueno, flauta trebesera hori, txori horiengandik errepresentatuta, haizezko instrumentu bat delako, eta, bueno, musikalidade pixka bat daukalako, ez? Bai, dantza, neri gogoratzen dit dantza batetara bezala, ez? Eta hor erdi erdian dagoen txoria atera nahian bezala dagola, ez? Osea, indarra egiten ari dela, eta niretzako hori, bueno, ba, indar puntua ere bere momentuan niretzako izan zela, ez? Bueno, eta guzti honen ondoren, eta, pff, ez dakit, osea, badirudi oso sinplea dela, baina, argazki bakoitza lortzeko eta dena, osea, izugarrizko esfortzua izan zen, ez grafikoa, igual hori errexena izan zelako, baizik eta gauza horietaraino iristeko barne prozesua oso gogorra da, ez? Eta egia da, momentu batetan gelditzeko gogoa ematen dizula edo gorputzak eskatzen dizula, bueno, nahikoa dezula, ez? Eta, bueno, ba, argazki honekin, errepresentatuta dago, ez? Bai ni eta bai nere anaia, aitak utzitako bide hori jarraituko degula, ez? Eta transparentzia horrekin esan nahi dut, bueno, agian ez dagoela ia gurekin, baina guk sentitzen degula eta guretzako bere lekua baduela, ez? Eta hauxe da plaketak. Bueno, komentatu ere, hemen testua jarri dudalako, hasieran, lan honek, Gabrielarekin eta hemen, bueno, Nagore Legarretaren, lantegian egin genuen, maketen aurkezpen horretan, Uste dut 10 pertsona edo horrela ginela, eta ni izan nintzela, lanari buruz hitz egin ez zuen bakarra. Osea, denak zerbait esan zuten, eta nik ez neukan gaitasuna hitz egiteko momentu horretan. Eta gerora eboluzio bat egon da, eta nik uste dut, hitzekin adierazi nahi nuela, eta eboluzio hori, gaur <laughs> erakusten ari naizen bezala, nahiz eta momenturen batetan pentsatu jarraituko ez nuena, gaur egun hitz egin dezakedala, ez? Eta lagunduta dagola testu horretaz. Testuak itzulita daude, bai erdera, ingelera eta frantsesera, eta Zigor Garrok, bai, ez? <laughs> Zigor Garrok itzuli zituen, eta, bueno, Zigor, eskerrik asko ibilbide denetan ere laguntzeagatik. Eta hauxe da plaketak, nik uste guzti hau kontatu ondoren, agian bideoa jarriko dizuedala, bai, ze ziurrenik orain diferente ikusiko dezutela lana, eta gero nahi baldin badezute, galderarik edo baldin badauzkazute, pasa gaitezkela horretara, bale? Eta barkatuko diazute, ze nik ez dut ordenagailu hau ezagutzen, osea que saiatuko naiz jartzen, baina Bueno, berriz ikusten dudanean, gauza berriak, etortzen zaizkidala, Baina, bueno, ez dakit galderarik edo daukazuten. Badago jendea hemen ezagutzen duna lana, oso barrutik, eta norbait animatzen bazeate. Bai. Kaixo. Kaixo, Eneka. Kaixo. Aitziber, zorionak. Eskerrik asko. Ba, kriston lana da, nik ditut barruak ere hola Bai. oso mugituak, nik uste dut hemen gauden asko bezala azken finean ere, bueno, horrelako istorioak unibertsalak dira, ez? Eta iruditzen zait horrelako zerbait kontatzen dugunean, igual behar badaukagulako kontatzen da, eta badirudi oso, bueno, barruak hustutzen ditugula eta oso istorio pertsonala igeala kontatzen, baina gero azken finean, Eta jarrera ikusita, ez, edo harrera ikusita, oso istorio unibertsalak direla ere ikusten ditugu, ez? Orduan, zorionak, badakit prozesu ere sakona, luzea eta konplexua izan dela, nik uste prozesua bera bezala, ez? Osea, horrelako, bueno, galera bat bizitzen dezunean ere, bueno, prozesu hori landu egin behar da, eta iruditzen zait oso ondo irudikatua dagoela ere, zure proiektu hontan. Baina baita jakin nahiko nuke edo gustatuko litzaidake, zuk pixkat azaltzea, liburuaren prozesua bera, ez bakarrik proiektuarena, argazkiena, baizik eta argitalpenarena ere bai, zeatik erabakiak, formatu horizontala edo tela kanpotik, bakizu horrelako detaileak, portada oso potentea iruditzen zait hor zauri horrekin, ez? Eta hari horrekin, eta badirudi lehenengo vistazo batean ere inkluso puntu agresibo bat ere badaukala, ez? Baina azken finean hariak ere josi eta ez, batu egiten du. Eta bueno, pixkat hoi kontatu pixkat hori gustatuko litzaidake, eskerrik asko. Eskerrik asko, galderagatik, ze parte importante bat da. Bueno, kontatuko dizuet liburuari buruz, ia ia hasierako, liburu berdina dela, maketatik ez dela asko aldentzen, eta nik uste, bueno, bere garaian zergaitik zegoen adibidez planteatua Leporello era honetan, bueno, trantsizio bat irudikatzen duelako ere, ez? Denboran ibilbide bat, eta neri iruditzen zitzaidan, bueno, ondo zetorkiola, presentzia hau, ez? Ere esan behar dugu, bueno, nik ez nuela inoiz pentsatu hau liburu bat izango zenik, edo Nagoren lantegian sartu ginenean, liburu bat bilakatuko zenik, egiten nuen X proiektu, ze nik ez nuen hau proiektatu, lantegi horretan lantzeko, bakarrik egoerak bultzatuta, honera eraman ninduela, ez? Eta dena izan zen, bueno, eta oker banago Mendi, igual zuzendu ahal didazu, baina nik uste arazoak genitula erakusketa bat egiteko gure lanekin, eta justo sortu zela Gabrielaren, bueno, elkarlana museoarekin, eta planteatu genula liburu batean, aurkeztekoa, ez? Perdona, igual estás diciendo lo mismo. ¿Has traído el otro libro o no lo has traído? No lo he traído porque, si quieres que te diga la verdad, ahora mismo no sé ni dónde está. Porque lo mismo está en Barcelona que lo mismo está en Bilbao. No sé ahora mismo dónde está. ¿El formato era igual? Exactamente igual. Bai. Zergaitik tapak horrela? Bueno, Maialen, liburuak egiten dituen Maialen Arozena uste dela izena. Bera etorri zen guri laguntzera liburuak egiten, eta, bueno, erakutsi zizkigun material diferentetatik, bueno, ez dakit errexena izan zen, baina neri egokiena iruditzen zitzaidana, ze azkenean hau tarlatana bat da, eta tarlatana, erabiltzen da liburuak, para reforzar edo bai, sendotzeko erabiltzen da, ez? Eta igual ez zan material erabiliena liburu baten azala egiteko, baina neri iruditu zitzaidan, bueno, ba, honekin benda bat, irudikatzen zuela eta ondo zegokiola honentzako. Zauriak, nere altxor kaja hori da, ez? Azkenean, ez dakit, berea den tatuaje bat daramat azkenean, ez? Neri hori iruditzen zait, eta uste dut, bueno, gutxikin eta batez ere hitzik ez zuenean lanak hitzik ez zuen momentu horretan, oso esanguratsua zelako, portada, ez? Eta prozesua ez da bat ere erresa izan. Eta zuk ere badakizu gainera, komentatu dudalako. Ez da erresa liburu bat egiten hastea, batez ere eskuz egindako liburu bat denean, ez? Ze Eskuz egiten dituzunean gauzak oso ohitua zaude zuk manejatzera guzti hori. Eta dagoenean, ja, sartzen denean beste parte bat, ja ez dena zuk manejatzen duzun zerbait, ba, gauzak pixkat okertzen hasten dira, ez? Igual denek ez dutelako zuk bezala ulertzen liburua. Eta, bueno, ba, pixkat hau da liburuaren mamia, ez? Liburu objektu bezala hitz egin da, eh? Eta horixe. Beste norbait? Igual tú me quieres preguntar algo. Sí, bueno, yo igual, bueno, el camino ha sido largo. Yo te quería preguntar cómo se sale un poco de esto ahora. Bueno, ¿qué proyectos tienes o necesitas un tiempo? Bueno, ahora lo tienes que presentar, ¿no? Enseñar. Entonces, bueno, ese tiempo también es necesario, ¿no? Porque esto es una cosa que yo suelo decir, no se acaba esto cuando sacas el libro. Ahora tienes 300 libros, o un poquito menos espero ya, que físicamente eso, a ver, que eso ocupa sitio, o esos libros tienen que salir al mundo, ¿no? Yo creo que, bueno, la primera impresión es que, bueno, yo creo que el libro que se va a vender porque, bueno, las impresiones son muy buenas, ¿no? Yo espero que hoy os llevéis todos un libro. Pero este trabajo también, ¿no? Esta etapa que no es fácil, porque, bueno, quiere decir que siempre tienes este libro dentro, ¿no? Y lo tienes que sacar, no sé, ¿no? Te quedas como más vulnerable si puede ser esto, ¿no? Eso cómo lo vives, estás preparándote ¿Cómo se gestiona, esto, ¿no? ¿Cómo se gestiona eso? Sí, sí. Pues para empezar, inocentemente. Muy bien. Porque uno cree que lo puede hacer todo y se mete en que lo va a hacer todo y termina haciéndolo todo, pero que no sabes ni cómo lo terminas haciendo. Porque es verdad que bueno, no tengo ninguna distribuidora ni todo pasa por redes sociales porque la gente me mande mensajes, contestar uno a uno esos mensajes que ya además una vez de que tú tienes un contacto con una persona, bueno, pues ya hay otra, es como que hay otra unión, ¿no? Ya no mandas un simple mensaje, no, no, ya son todo personalizados y además, bueno, que estás dando casi parte de ti, ¿no? O sea, entonces, bueno, pues es un poco locura, pero por otra parte, estoy recibiendo unos feedbacks muy buenos y de gente que ni siquiera me conocía, pues no sé si le conoces a Bruno, bueno, pues es un señor que vive en Francia y ayer a la noche me escribió bueno, pues un mensaje que yo alucinaba, ¿no? Bueno, qué valiente fue el de ponerse en contacto conmigo, llevarse el libro, que lo haya recibido y que me haya escrito, bueno, pues eso que él sintió, ¿no? Sin haberle contado la historia, además, porque esto es fácil, ¿no? Contar la historia. Bueno, es duro, pero yo creo que merece la pena, porque el contacto es maravilloso. Que me perdone la gente también si no contesto en el momento, pero bueno, creo que es entendible en este caso que sí, que lleva su tiempo, pues el generar ese contacto, ¿no? Y ese tiempo es importante y bueno, es un tiempo que tienes que disfrutarlo también, ¿no? Sí, sí, totalmente. Cada esto, ¿no? Pasa que sí que es verdad que este libro, si empezamos a hablar con la imprenta en septiembre, pues me lo entregaron el 27 de mayo, con lo que yo tenía otros tiempos, y es verdad que ahora estoy trabajando en otros proyectos, en los que se me está acumulando el trabajo y está siendo como un poco. Bueno, pues que con ganas de que pase por lo menos junio para sentarme, para relajarme y para retomar otra vez, porque creo que es importante. Creo que no está mal la manera esta en la que estoy haciendo de tener contacto con la gente y ofrecerle el libro de esta manera, ¿no? Y quiero, evidentemente, disfrutarlo, pero es verdad que ahora en 15 días tengo que entregar trabajos que tengo comprometidos y sí. Todo se hará, todo se hará. Seguro. La bibliográfica, perdona, la bibliográfica no lo vas a distribuir a través de la bibliográfica que te han ayudado, digamos, para esto, no. No, o solo o sea, lo distribuyes tú directamente solo. No, pero no por eso, sino simplemente que en su día, cuando nosotros lanzamos esto, que fue allá por febrero o marzo, porque ya estaba en imprenta, pues es verdad que se puso gente en contacto de alguna librería de Barcelona y así, pero que ahora mismo, o sea, que esto lo recibí, porque antes no lo he contado, pero en el proceso de hacer un libro a mano, en este libro, o sea, aparte de esta costura, bueno, aparte de hacer las tapas primero a mano, hacer la costura y después las tres fotos que tienen los puntos rojos, todo esto está hecho a mano. Con lo que si recibí los libros el 27, o sea, imagínate la locura que ha sido esto, ¿no? Y que todavía no he hecho esos contactos que necesito para venderlo a través de terceros, ¿no? Entonces, bueno, entiendo que llegará y que es verdad que ahora estoy atendiendo a la gente con la que he contactado mediante redes sociales, pero entiendo que eso llegará en su momento. Kaixo, Kaixo. zorionak, Aitziber. Eskerrik asko. Galdera da, sentsazioa daukat oso bakarka egindako lana dela, laguntza asko izango zenuela bidean, baino autoedizioaren aldeko apostua da zuk nahi izan duzulako, edo editorialak zurekin atea jo dituzu eta ez duzu aukerarik izan, edo bakarka egindako proiektu horrek eraman zaitu azkenean autoediziora. Bueno, nik uste, zuk ondo esan duzun bezala, bakarka egite honek, nik oso argi neukan, nik ez nun, osea, hau nere egia da, ez? Eta hain benetazkoa dela, nik banekila, prozesu honetan ez zela kanpoko inor sartuko. Eta ez, eta nik egin dut nere apostua, eta bueno, baina nerea delako, eta nik hau goxotasun batekin tratatuko dut, eta ez dakit kanpo, eta agian norbait etorriko da kanpotik eta berdin, erabiliko du, ez? Baina ez da zerbait komertziatzekoa. Osea, nik neri iruditzen zait, jendeak hau eramaten duenean neri opari bat egiten didala, baina nik hau egitean ere opari bat egiten dudala. Osea, hau beste dimentsio batetan dagola. Eta autoedizioa izan behar zuela bai edo bai. Osea, ez nulako batez ere inork, eskua hemen sartzerik nahi. Ze lehen azaldu dizuedan bezala, osea, argazki bakoitzean, hemengo heridan, tapa, aukera, osea, aukeratutako tela, osea, denak dauka arrazoi bat. Eta ezin da beste era batean izan. Osea, ziur nago lan hau egiteko beste 20.000 era daudela. Baina nik uste horregatikan daukala ere hasierako esentzia hori, ez? Hasieran planteatuta zegoen bezala egitearena eta ez dakit. Batez ere, nik liburu hau egin nunean, nik ez nekin zertzan argazki liburu bat, ez nekin zertzan proiektu bat, eta orain ere gutxi dakit, baina askotan pentsatzen dut nahiago dudala gutxi jakitea, ze egiten duzun bakoitza zergaiti batekin da. Ulertzen? Orduan, bueno, beste egiteko era bat da. Ez dakit gaur egun, ez dakit nola funtzionatzen duten editorialek, baina nik uste. Gaitasuna degula autoedizioak egiteko. Eta izan daitezke tirada handiak edo izan daitezke tirada txikiak. Baina nik uste gu geu lan hori egiteko gai gerala. Hori iruditzen zait. Zuri. Hola, Aitziber. Kaixo. Bueno, a ver si no me emociono yo también, ¿eh? Que he estado un poquito ahí. Bueno, primero zorionak. Eskerrik asko. Porque yo hace 3 años que te conocí, precisamente aquí en San Telmo, y recuerdo mucho las conversaciones que desde el principio empezamos a tener las dos como si nos conociésemos de toda la vida. De toda la vida, sí. Fue una cosa... Y yo decía, pero es que esto tiene que ser algo, aunque sea pa' ti. Y recuerdo mucho como esos miedos, esas inseguridades, esa... Ayer también hablábamos de lo del síndrome del impostor, ¿no? Que parece que tienes que ser fotógrafo para transmitir, ¿no? O para hacer algo que tú necesitas. La fotografía que tú haces es, yo creo que un poco los que somos más tema autoral, es una pulsión. Muchas veces no tienes que explicar ni... Aparte, porque para ti es difícil y cada vez que vayas a hablar te vas a dar cuenta, como decías, que descubres cosas nuevas, ¿no? Es muy complicado cuando te dicen, haz una charla y habla de esto. Jo, cuando te pones delante del ordenador o del papel, dices, bueno, ¿y es que esto de qué va? Y es un proceso que tampoco es fácil de pasar, ¿no? Y sobre todo en tu caso, que es muchísimo más personal, ¿no? Va más allá de unas imágenes que, bueno, a cada uno le pueden evocar lo que sea, ¿no? Y lo que te quería decir era que cuando has estado antes comentando con Gabriela, ¿no? Lo de que al final tú te lo gestionas todo, bueno, pues, que no te abrumes, te lo digo por experiencia, que lo disfrutes. Sí, ya Porque sé. lo mío fueron 150, cuando has hecho 300 he dicho, bueno, pues el doble de paciencia. De hecho, creo que si no te he hecho más preguntas ha sido porque no he tenido tiempo, no ha sido por nada más, pero... Y entonces, nada, decirte que eso, que enhorabuena, que me alegro un montón de ver a la criatura porque no sabía qué forma iba a tener, pero que tenía que ser. Y yo creo que siempre te estaba ahí chinchando pa bien de que te lo creyeras, que no tiene por qué ser ni un bestseller, ni que agotes, ni que la gente te diga, pues haz una segunda tirada, que hagas lo que sientas, lo que te apetezca, porque sobre todo el trabajo es tuyo. Luego sí que es verdad que como te dijo Bruno, ¿no? Que él también es muy así explicando, ¿no? Y esas cosas... son excusas para nosotras para vivir, para seguir tirando, ¿no? Que dices, joder, pues para ti es tu historia Plaketak, pero para él es su historia. Y es que eso es lo bonito. Está claro, que cada uno lo recibe como lo recibe, ¿eh? Eso es. Y que el resumen de este chapa que he pegado es que disfrutes de ese primer agobio, ¿no? De gestionar uno, otro, porque quieres ser atenta con todo el mundo, porque tú lo haces de una manera generosa. Entonces, cuando recibes mensajes de gente que no conoces, ostras, eso te da una perspectiva que yo creo que no estamos acostumbrados, ¿no? Y menos en estos tiempos que ya de por sí estamos socializando con 2 o 3, cuando gente que de repente está ahí latente, que no sabes que existe, pero que bueno, que nada, eso, que lo disfrutes mucho y que quiero mi ejemplar. Vale, eskerrik asko, Inma. Nada. Yo te agobié un poco más porque casi el primer día que salió, ¿no? Te puse que era el último día para mandarlo al premio de Arles, entonces, ¿no? Horror rápidamente a mandarlo. Pero bueno, después de eso ya ha llegado. Pues mira. Ha llegado, o sea que... Bien, bien. Bueno, es un libro que ha viajado, ¿eh? O sea, sí, que parece mentira, pero que hay gente, bueno, pues que esto le gusta y que, bueno, pues que el libro ha viajado, que ha pasado fronteras. O sea que... Va a viajar más todavía. No sé, alguna cosita más. Bueno, a lo que decía Inma, que para mí es mi historia, pero que para otros es la historia, o sea, lo pueden hacer suyo a través de las experiencias de ellos, que creo que es lo que ha dicho Eneka antes, que quería comentarlo y que, bueno, que es verdad que parece que es como una historia llena de... como que es muy triste, ¿no? O que te lleva a pensar que es triste, pero realmente es todo lo contrario. O sea, intenta ser sanador y de hecho lo ha sido. Entonces, bueno, pues que es verdad que revuelve, pero que es un alivio, o sea, hacerlo. Bueno, creo que es importante decirlo, porque es verdad que una vez di una charla en Tafalla y bueno, podíamos haber tenido un palé de clines que hubiese sido... Y no fui yo, ¿eh? O sea que... Pero sí, es verdad que al final la gente se me acercó y te contaban su propia historia, ¿no? Era como que les abrías las puertas a que ellos también, bueno, descargasen la emoción que llevaban encima, ¿no? O sea que... Hoixe. Pues eskerrik asko etortzeagatik y eso.